nola erabiltzen dira itxurako blokeak? Egingo dugun programan, katua adreiluzko atzeko oihal baten aurrean agertuko da, Kaixo Felix dut izena esanez. Ondoren, eskuinerantz joango da, oinez dabilela antzeztuz. Azkenik, atzeko oihala aldatuko dugu eta une horretan katuak hauxe pentsatuko du. Non nago? Adreiluzko atzeko oihala aukeratuko dugu. Eta beste atzeko oihal desberdin bat ere kodearekin erabili ahal izateko. Katua espaloiaren gainean kokatzeko, mugimendu bloke bat erabiliko dugu. Pertsonaia aukeratu eta blokea, adibidez, Joan Isai kokapenera hautatuko dugu. Isa koordenatua 0 izango da, eta I koordenatua berriz -20. Katuaren hanken eta espaloiaren arteko distantzia 20 puntu ingurukoa delako. I ardatzaren norantzko negatiboan. Katuak bere burua aurkeztu dezan, esan 2 segundoz blokea erabiliko dugu. Hemen, Kaixo Felix dut izena idatziko dugu. Eta kitxo. Eskuinerantz, oinez dabilela antzezeko, hainbat gauza hartu behar dira kontuan. Katua begira dagoen tokira joango da. Hasieratik, eskuinera begira dagoenez, ez daukagu ezer egin beharrik. Norabide egokian mugituko da. Mugitu 10 pauso blokeak erabiliko ditugu. Dakizuenez, bloke honekin mugimendua ia berehalakoa da, eta horregatik tarte laburrean mugitzen da. Itxura aldatzeko beste tankera bat hautatuko dugu, hanken posizioa aldatzen duena eta aldaketa hautemateko itxaron 0,2 segundo blokea aukeratuko dugu. Mugimendua simulatzeko balioko diguten 3 blokeak elkarrekin jarriko ditugu. Mugitu 10 pauso, aldatu tankera eta itxaron 0,2 segundo. 3 blokeko multzo hau hainbat aldiz erabili beharko dugu mugimendu sentsazioa helarazteko. Banan-banan gehitu beharrik ez izateko, saguaren eskuineko botoiarekin klik egin dezakegu 3etako lehen blokean eta bikoiztu hautatu. Orain, sakatu dugunaren azpian zeuden blokeen kopia bat daukagu. Jarri nahi ditugun lekuan klik egingo dugu eta kitxo. Programaren kodea, amaitzeko, atzeko oihala aldatuko dugu, aldatu atzeko oihala urbanera blokearekin. Bloke bat behar dugu. Bandera berdean klik egitean hasteko. Sakatzen dugu, agertzen da, aurkezpena egiten du, 2 aldiz mugitzen da, baina ez gur nahi genuen bezala. Arazo batzuk dauzkagu konpontzeko. Katuak 2 tankera dauzka, hankak 2 posizio desberdinetan dituela. Lehenengo tankerarekin hastea komeni zaigu. Hala, programaren hasieran, lehenengo tankerara aldatzeko blokea jarriko dugu. Beti atsedeneko jarreran has dadin. Bere burua aurkeztuko du. Mugimendu horren erdian, txandakatu egin beharko ditu tankera bat eta bestea. Hau ezabatuko dugu eta beste hau zenbat aldiz errepikatuko dugu. Errepikatu blokearekin. Hemendik hona 240 puntu badaude eta bakoitzean 10 mugitzen badut, 24 aldiz errepikatuko dut. Hemen tankera finko bat jarri ordez, tankera aldatzen joan dadin eragingo dugu. Horrela, eskuineko ertzonetara iristean, atzeko oihala aldatuko da eta non nago pentsatuko du. Berriro probatuko dugu.
Ia ongi dago. Eskuinaldetik desagertuko bada, eszena honetan ezkerraldetik agertzea izango da egokiena. Orduan, atzeko oihala aldatzean, beste mugimendu bloke batekin, koordenatu zuzenetara eramango dugu. Joan, ixa -190, i -20 kokapenera. Berriro probatuko dugu. Mugimendua zuzena da, baina atzeko oihala ez da aldatzen. Programa hasterakoan atzeko oihala adreiluzkoa izatea eragin behar da. Hala hasieran, aldatu atzeko oihala bloke bat erabiliko dugu eta berriro probatuko dugu. Orain bai. Adreiluzko oihala aurkezten da, eskuinerantz doa, desagertzen da, eta eszena aldatzen da. Oso ondo. Ikus dezakezuenez, gune honetan beste itxura bloke asko daude. Ibilbide azkar bat egingo dugu. Esan testu bat hainbat segundoz. Edo, esan testu bat. Bi aukeretan bunbullo bat agertzen da, komikietan bezala. Honetan, testua ez da desagertzen, eta beste honetan, testua adierazitako denboran soilik ikusiko da. Pentsatu 2 segundoz, edo pentsatu, aurrekoen antzekoak dira, baina orain, bunbulloak pertsonaia pentsatzen ari dela adierazten du. Aldatu tankera eta hurrengo tankera aukera ematen dute menu zabalgarrian eskura dauden tankeren artean pertsonaiari tankera bat ezartzeko. Aldatu atzeko oihala eta hurrengo atzeko oihala, eszenako atzealdeak aldatzen dituzte. Ikusi dugunez, ondo funtzionatzeko atzealdeak proiektuan kargatu behar dira. Aldatu tamaina 10 unitate edo ezarri tamaina 100 pertsonaiaren tamaina aldatzeko dira. Lehenengo blokeak 110 handitzen du eta bigarrenak berriz jatorrizko tamainarekiko 100 espezifiko baten arabera doitzen du. Aldatu efektua edo ezarri efektua, pertsonaiari efektuak aplikatzea ahalbidetzen dute, hala nola kolore aldatzea, pixelatzea, distira aldatzea, eta bar. 0 eta 100 arteko balioekin kuantifikatzen dira. Kendu efektu grafikoak pertsonaiari aplikatutako efektu guztiak ezabatzen ditu. Erakutsi eta ezkutatu erabilita pertsonaia eszenan agertu edo desagertu egingo da. Joan aurrealdeko edo atzealdeko geruzara, pertsonaia eszenan dauden gainerakoen aurretik edo atzetik jartzen du. Joan geruza bat aurrealdera edo atzealdera, pertsonaia eszenan dauden gainerakoekiko geruza bat aurrerago edo atzerago jartzen du. Hemengo 3 elementu hauekin, tankera zenbakia, atzeko oihalaren zenbakia edo pertsonaiaren tamaina erakutsiko ditugu, eta lauki hauek markatuz gero, balioak hemen agertuko dira. Bideo honetan itxura multzoan dauden blokeak aztertu ditugu. Orain, horiekin praktikatzea dagokizue, batez ere adibidean erabili ez ditugunekin, zuen kaxa ulertzen ahalegintzeko.